heldu dira. Kaixo mutilak, zuen ustez posible da 9 egunez euskera soilik bizitza Donostin? Bai, nik uste posible dela. Enean horrelako apostu bat azteok eta egingo genuke nik uste euskeraz bizi gaitezela jakiteko. Nik uste bai, Nik uste gogoak bai zugula eta honek balioko digula ere benetan gure gogo guzti horiek jartzeko martxan kompromiso hori hartzeko, jokitzeko presentzia. Eta zuek uste zue egian posible dela eta zenbat gazte lortuko dituzu egian? Ba, nik uste egian gainera beti euskera eratzeko amortua oso potentia izan da. Jende asko biltzen duen zerbait eta ondo gutu zer hori guzti 20 inguru gazte lortuko. Venga, venga! Eta grosen zuek lanketa hori egiteko prezabete? Jendea bilatzeko. Eta zema gazte lortuko dituzu grosen? Gutxienez. Eta Donostin, orokorrean, apostua zuena zenbateko da? Zema gazte lortuko dituzu? Egun bai. Bakarrik. Gutxienez.